Oso ondo, segi, beste norbaitek. Beno, baina. Eta erregeak egiten zituen gauza desberdinak, babesa eman, agindu, borrokak prestatu eta gauza gehiago. Eta gero, goiko lan oso gutxi egiten zuten, eta gero, bebekoeko lan asko egiten zuten. Hortaz gogoratzen zineten zuek? Bai. Zein gehiago? Artisaua. Baita ere. Biek asko abintzu zuten? Kleba. Baita ere. Eta erregeak eginean nobleak non bizi ziren? Jauregietan, gazteluetan. Nolakoak ziren jauregi gaztelu horiek? Potoloa. Sendoa. Eta guztinezkoa. Oso ondo. Eta zer egiten zuten, aber? Erregeak eta zer egiten zuten pixkat entzun dugu. Gaina beste batzuk. Erakusten ziren. Eta ezkontzen ziren 14 Oso ondo. Lau bosturtzen lan hemorroiak ezin ziren joan. Eta zein ziren joaten zirenak? Joan zitezkena? Kazari Eta? Aldatzen joatzen? Bai. Lehenengo. Arraziak egurrezkoak ziren eta gero arrizkoak. Adibidez, ezta? Hainbeste urte pasa ziren, eta hobetzen joan ziren. Bale. Tari